zer dela eta izan behar dugu Euskal Herritarrok gutxiago? Zer dela eta posible du Espainiar gobernuak, Espainiar estatuak, legez ezarri finkatu gutxieneko soldata bat eta Eusko Jaurlaritzak ez dezake gauza bera egin? Negozioak eta blokeatzen denean, eztabaida politikoari bizkarra ematen zaionean, gehiengo sozial zabalen nahi eta borondateari izkin egiten zaionean gizartea zorionez mobilizatu egiten da. Horregatik, deitu dute sindikatuek martxoaren 17irako greba orokorra. Greba hori ez du EH Bilduk deitzen. Sindikatuek deitzen dute, baino argi esango dugu. Greba horren helburuak, greba horren aldarriak zilegiak dira. Blokeoa salatzea, elkarrizketa aldarrikatzea, aurrera egiteko bideak mahai gainera daitezen exigitzea zilegi da. Soldata duinak aldarrikatzea zilegi da. Soldata batek bizitza duina berma dezan exigitzea zilegia. Euskal Herritarrok hemen geure lan eta bizi baldintzak erabaki ahal izatea exigitzea zilegi da. Bete dira 50 urte, 1976ko martxoaren 3 hartaz. Orduko hartan, milaka langile atera ziren kalera grebara. Gaur egun aski arruntak naturalak iruditzen zaizkigun aldarriak mahai gaineratzera. Soldata duinak, 40 orduko lanastea, lan eta bizi baldintza duinak. Orduko hartan, Espainiako polizia armatuak tiroka erantzun zion grebaari. 5 langile hil zituzten eta 175 gora langile zauritu. Gaur egun, zorionez, testuingurua arras ezberdina da, baina sakoneko galderak berdina izaten segitzen du. Ea soldata batek, ea lanpostu batek bizitza duina bermatu behar ote duen ala ez. Eta EH Bildu egongo da beti egon den tokian. Langileen alde, langile eta herri sektoreen alde. Herri honetako gehiengo sozialaren alde. Soldata duinen alde, lan eta bizi baldintza duinen alde. Eta beti soldata duinen alde eta bizitzen alde borrokatzen diren horien aldea.